Alderdi Jeltzalearen ibilbidea eta lelo nagusia izan dela lana eta lana, ez? Eta arlo hortan, batez ere ekonomia arloan, nik uste lana erdigunean jarriko genukela. Batez ere nik ikasi dudanen gauzaren artean, Markelen bidez, Enekoren bidez, zue guztiekin batera, ze garrantzia duen gure Euskal Herrian, gure Gipuzkoan eta beterri buruntzan ere enpresa munduan. Desesperantzaren aurrean guk ilusioa aldarrikatzen dugu. Ziurgabetasunaren aurrean ziurtasuna, dena eraitsi nahi duten horien aurrean guk jarrera eraikitzailea. Eta emaitzak hor daude. Ez dira soilik hitzak, da sinesgarritasuna. Honaino ekarri duelako gure herria Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta hori da gure bermea. Frente a aquellas personas que están instaladas en la desesperanza, reivindicamos ilusión. Frente a la incertidumbre, certezas. Frente a quienes quieren derribarlo todo, actitud siempre constructiva. Y los resultados están ahí y son visibles. Este es el aval del Partido Nacionalista Vasco.